Eztabaidatuko da bai bakarrik da bai legearen erreforma justizia batzordean. Manifestu baten bidez, hainbat legelarik eta kolektibo feministak ohartarazi dute PSOEren proposamena ez dela eraginkorra. Salatu dutenez, lege proposamenak sexu erasoak gauzatzen diren moduari ematen dio garrantzia. Bestetik, Osakidetzako 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Jaurlaritzak. Eta 3 profesionalek hartuko dute parte plan berria osatzeko. Gotzone Sagardui Osakidetzako sailburuak plan berriaren nondik norakoak azaldu ditu, eta horien artean azpiegituren berrikuntza eta arreta zerbitzuen etengabeko hobekuntza aipatu ditu. Se han puesto y se siguen poniendo 4.638,9 millones de euros en el 2023. Por persona 2.114 euros. ¿Por qué se ponen? Porque hacen falta para las respuestas que tenemos que dar hoy en día a la ciudadanía. Porque hace 40 años que inició este camino esta Osakidetza y esos centros de salud los tenemos que renovar y mejorar. En algunos casos ampliar las infraestructuras, las tecnologías, los equipamientos en la atención primaria. Frantziako pentsioen erreformaren harira, Macron presidenteak erreforma beharrezkoa zela berretsi du. Eguneko epea finkatu du eta itun soziala proposatu die sindikatuei eta enpresei langileen baldintzak hobetzeko. Ce nouveau pacte de la vie au travail sera construit dans les semaines et les mois qui viennent par le dialogue social et les accords très concrets au niveau national mais aussi au plus près du terrain que les organisations syndicales et patronales seront trouvées. Iñaki Rikarte Gasteiztarrak eszena zuzendaritza onenaren Max saria jaso du Supernormales obrarengatik. Esther Carro de Guasek idatzi eta Zentro Dramatiko Nazionalen eskutik taloratutako obrarengatik saritu dute Rikarteren lana. Desgaitasun fisiko edo psikikoa duten pertsonen sexualitateaz hitz egiten duen obrarengatik, ez zuzen ere. Iñaki Rikarte con Supernormales. Aita ama, eskerrik asko, a mis hermanos también, Garbiñe, maite zaitut, oian baita ere, bueno, eskerrik asko, agur. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Bai bakarrik da bai legearen erreforma eztabaidatuko da gaur justizia batzordean. Manifestu baten bidez, hainbat legelarik eta kolektibo feministak ohartarazi dute PSOEren proposamena ez dela eraginkorra. Espainiako Kongresuko Justizia Batzordean aztertzen ari dira legearen zuzenketak eta aurreikusten da apirilaren 20an osoko bilkuran erreforma onartuko dutela.
Osakidetzako 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Jaurlaritzak. 3 profesionalek parte hartu dute plan berria osatzeko. Gotzone Sagarduik osasun sailburuak azaldu du azken urteotan datuek izan duten bilakaera. 2022ko azarotik kirurgia itxarote zerrendak 84 eguneko epetik 76 epera jaitsi da. Bestalde lanpostuen egonkortze handiaren aurrean daudela azpimarratu du. Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Dokumentuan Osakidetzako 300 profesional baino gehiagok parte hartu dute lankidetzan. Plan estrategikoa datozen urteotan erreferentzia estrategikoa izateko sortu da. Denok batera Osakidetza etorkizunerantz bultzatuz lelopean, oraingo eta etorkizuneko inpaktuaren 4 xede talde identifikatzen ditu. Gizartea, hau da herritarrak, pazienteak, profesionalak eta Osakidetzako zerbitzu erakundeen sistema. Sailburuak aurtengo datuen bilakaera nabarmendu du, 2019 urtearekin alderatuta. Kirurgiako itxarote zerrendei dagokienez, 2022ko abuztuan 84 eguneko epea zela azaldu du. 2023ko apirilean 76 egunera murriztu da. Sailburuak nabarmendu duenez, 18 eguneko murrizketa lortu da azarotik. Bestalde lanaren ildo estrategiko bat azpimarratu du Sagarduik. Osakidetzan 3.535 lanpostu finkatzeko enplegu publikoaren eskaintzan probak amaitu direla. Eta 2020ko, 2021ko eta 2022ko enplegu publikoaren eskaintzak inskribatzeko aldian daudela. No dejemos de reconocer que estamos en un momento en el que tenemos en Osakidetza más de 11.000 plazas, la mayor oferta pública de empleo, que lo que busca es precisamente establecer esa vinculación con los y las profesionales y esa mejora en la prestación a la ciudadanía. Oposizioko alderdiek plan estrategikoaren balorazioa egin dute eta sortu diren zalantzak aurkeztu dituzte. Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkide Jon Hernandezen esanetan, plan estrategikoak hutsuneak ditu. Bestalde, EH Bilduko Rebeka Ubera legebiltzarkideak sailburuari aurpegiratu dio negoziatzeko borondate falta. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak agerraldia egin du pentsio erreforma beharrezkoa dela esanez. Pentsioak bermatzeko eta aberastasun handiagoa sortzeko ezinbesteko neurria dela berretsi du Macronek. Agerraldia egin duen orduan 100 protesta izan dira Frantziako estatu osoan zehar. Ce nouveau pacte de la vie au travail sera construit dans les semaines et les mois qui viennent par le dialogue social et les accords très concrets au niveau national mais aussi au plus près du terrain que les organisations syndicales et patronales sauront trouver. EH Bilduk Aranzadi Zientzia Elkartearen lana babestu du. Adierazi du gune horiek oniritzia jaso zutela alderdi politiko guztiei aurkeztu eta gero. Hala kritikatu egin du EAJak eta PSEek Zientzia Elkartea elkarbizitzari oztopoak jartzearen erruduntzat jotzen saiatzea. Herri honetan Aranzadi oso errespetatua da. Herri honetan Aranzadiren objetibotasuna ez du inork zalantzan jartzen. Bai, PNVek eta PSOEk zalantzan jartzen dute Aranzadiren lana. Hori da titularra. Beraiek azaldu beharko dute zergatik. Zeren eta orrialde hauek Aranzadirekin adostuak dira. Eta Aranzadik esan du gogorarekin eta gogorak duen protokoloa errespetatuz egin dituela.
Hori Aranzadik esan du, nik Aranzadi sinisten dut. Bai? Orduan, ez hori bakarrik, baizik eta orain da denbora asko alderdi guztiei aurkeztu zitzaien eta inorketzun ez ere esan. Mundu guztiari ongi iruditu zitzaion. Orduan, zer egin nahi da honekin? Lokatzetan sartu. Zein da arazoa? Lokatzetan sartu nahi izan dutela EH Bildu, eta azkenean lokatzez beteta Aranzadi atera dela. Berrogeita lau urteko gizon baten gorpua aurkitu dute Iruñako Arrotxapea auzoan. Gorpua Nafarroako Auzitegi Medikuntza eta Auzitegi Zientzien Institutura eraman dute autopsia egiteko, baina hala ere ez dute indarkeria zentzurik atzeman. Iruñeko Arrotxapea auzoko Plazaola tunelaren barruan 24 urteko gizon bat hila topatu dute. Gorpua Gipuzkoa etorbideko biribilgunearen eta Larraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen, eta aterpetxearen isteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak Zabalduz karabana, Elkarrekiko laguntza, SOS arrazakeria, Lantxotegi elkartea, Aziak edo Tapari 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Txepe Lara Zinema ekoizlea dugu albiste izan ere, larunbat honetan atxilotu egin du. Lekuko arabera, udaltzainek gazte magrebtarren kontra jo zuten lagunaren ingurua, eta haiek defendatzen saiatu zen Lara. Zinema ekoizleak 2019 urtean Donostiako zinematiaren zinemira saiatu zuen, eta zenbait euskal ere ospetsu ekoizleak. Azken asteotan hizpide izaten ari da abiadura handiko trena, urtez urte atzeratzen joan den proiektua. Azken albistetzat da Inigo Urkullu Frantziako garraio ministroarekin bilduko dela, baina eguna oraindik zehazteke dago, Udane Arbeo. 2 hamarkadaz atzeratu dute abiadura handiko trenaren proiektua eta Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburuak 2028an ezarri zuen azken amaitze data eta euren helburua da ardatz atlantikoa gauzatzea. Horretarako baina Frantziarekin lotu behar dute igarobidea eta Frantziak Europar Batasunarekin 2030erako bordeletak izatea egiteko konpromiso hartu zuen, baina azken albisteen arabera 2052 arte atzeratzea erabaki du eta horrek bete-betean eragingo lioke Euskal Herriko abiadura handiko trenari ere. Hori hala, Inigo Urkulluk bilera bat izango du datozen egunetan edota astetan Parisen bertan Frantziako garraio ministroarekin eta helaraziko dio abiadura handiko trenaren proiektua bultza dezan.
2000ko hamarkadatik izan du oihartzuna abiadura handiko trenak, orduan hasi ziren proiektuarekin, eta 2010erako martxan nahi zuten, herritar eta batez ere ekologista askoren kezka kalbo batera utziz. Jada 17 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik, baina proiektua urtez urte atzeratzen joan da hainbat arrazoi medio. Sailburu, 4 urtetik 4 urtera, 2 hamarkadaz atzeratuz joan da Euskal Herrian egindako azpiegitura lan handienaren amaiera data. Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu Iñaki Arriolak ezarri du azken amaiera data, 2028a. AHT-aren ardatz atlantikoa gauzatzeko ordea besteak beste Frantziak Europar Batasunarekin hartutako konpromisoa bete behar du, alegia 2030erako bordele eta akizizatia egitea. Macronen gobernuak baina 2052ko atzeratu du proiektua, eta horrek bete-betean baldintzatzen du irrekoa. Bordele eta akizuzatiak 2030erako ez izateak are gehiago atzeratuko bailuke akizetik Bidasoaraino joango litzateken igarobidea, Euskal Irrekoarekin batuko litzatekeena. Eusko Jaurlaritzak azken asteotan Atlantikoko makroeskualde baten beharra nabarmendu du. Horiala Galiziako, Asturiasko eta Kantabriako presidentekin Iñigo Urkullu lehendakariak lobby bat sustatu du Frantziari presio egin eta Euskal Herrirainoko AHT bultza dezan eskatzeko. Horiela arazteko lehendakariak mezu bat bidali zion Macron presidenteari. Frantziak Espainian duen enbaxadorearekin ere bildu da, eta hemendik gutxira Urkullu Parisen bilduko da Frantziako garraio ministroarekin. Momentuz beraz arriskuan dago Europako ardatz atlantikoa, eta ikusi behar Frantziak ezer azkartzen duenik. Eta iparraldean 30 urte beteko dira abiadura handiko trenaren aurkako borroka hasi zutenetik. Hori dela eta elkarteratzea egin dute Biriatun asteburuan Euskal Herriko hainbat ekintzaiek. Bertan gogoratu dute iparraldean oraindik ez direla hasi abiadura handiko trenaren eraikuntzak, aldiz salatu dute hegoaldean egoera bestelakoa dela. Eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. 30 urte doaz borrokan abiadura handiko trenaren proiektua gelditzeko exigitu AHT Euskal Herriko historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialen dute eta hainbat ekintzaiek Euskal Herriko hainbat ekintzaiek Biriatun asteburuan egindako ekitaldian adierazi dute proiektua geldiarazi arte borrokan ariko direla. 30 urte daramatzate borrokan, abiadura handiko trenaren proiektua bertan bera utz dezaten exigituz. AHT Euskal Herriaren historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialenetza dute, eta behin betiko geldiaraztea lortu arte borrokan ariko direla zabaldu dute 4 haizetara Biriatun asteburuan elkartu diren Euskal Herriko hainbat ekintzaileek. Iparraldean oraindik ez dira hasi AHT eraikitzen, aldiz salatu dute hegoaldean bestelakoa dela egoera, eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. Hegoaldeko arduradunei zentzugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Irrekoaren aurrekontuen 4.200 milioi eurorekin hasi zen, orain baina 10.000 milioi eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lanak hasi eta 17 urtera, iaren 145 dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 110 inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Egungo krisi ekosozialaren testu inguruan ekintzaileek iritzi diote AHTaren aurkako arrazoiek sekulako gaurkotasuna eta legitimizazioa daukatela. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko baliabide publikoak zaurgarrienen oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Ildo horretan ezinbestekoa iruditzen zaie abiadura handiko trena eraikitzeko lanak geratzea. Gasteizko karta sozialak elikadura burujabetzaren alde elkarteratzea egin du. Enpresarien ustiapena zein espolioaren kontra bildu da Gasteizko karta soziala. Nekazari borroken nazioarteko egunaren baitan, nekazarien eta abeltzainen prekarietatea salatu zuten Gasteizen. Bestalde apirilaren 20an mahaingurua antolatu dute Bio Nekazaritza, Bautxe eta N Bizkaia elkarteekin.
Landatxo gizarte etxean izango da arratsaldeko 6etan. Elikadura burujabetza. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. 218 milioi euro irabazi zituen. Eta 718 milioi euro irabazi zituen. Carrefourrek Palestinarren lurretatik espoliatutako produktuak saltzen ditu. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Elikagaiek 4.000 kilometro inguru egiten dituzte. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Iaz, Mercadonaren salmetak 11% igo ziren. Arabako haur minbizidunen gurasoen elkarteak Aspanafoa haur minbiziaren aurkako kontzertu solidario bat antolatu du gospel udaberria abesbatzarekin batera. Kontzertua apirilaren 25 izango da 7:30 arratsaldean. Sarrerak doaintza gisa erabiliko dira eta Vital Fundazioaren webgunean erosi daitezke 8 eurotan. Parte hartu ezin baina talde honi lagundu nahi diotenek, bizun bat bidali ahal izango diote 01723 zenbakira. Gaiz aldatuz bestalde, Korrikaren eta AEKaren bigarren kultur sorkuntza bekaren deialdia zabaldu dute. Horrez gain, Badon proiektuko gideek, aurreko bekaren irabazleek, 23. korrikan taularatuko duten lanaren aurrerapenen berri eman dute. Udane. Hurrengo korrikak ekarriko duen berrikuntzetako bat, kulturlan baten ekoizpena izango da korrika kulturalaren aterkipean eskainiko dena. Horretarako korrika AEK kultur sorkuntzarako lehenengo beka jarri zuten abian eta irabazleek Badon proiektua dakarte eskuartean. Opera garaikida izango da azarotik aurrera 23. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bestalde gaur hemen Azpeitian Dinamo Sormen gunean bekaren bigarren deialdia luzatu dute eta Ane Elordi korrikako koordinatzaileak bigarren edizioaren oinarriak aurkeztu ditu. Entzun dezagun. Xedea bada Sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Eta amaitzeko jakin gaurtik aurrera zabalik dagoela parte hartzeko epea urriaren 31 arte. 2023ko sormenek 2 agerraldi publiko egin ditu, lehenengoa udaberrian eta bigarrena udazkenean. Aurtengo edizioan zaintza hartu dute gogoetagai eta sormenerako pizgarri. Udaberrian kultur sortzaileen plazan hartuko diren edukiak eta proposamenak aurkeztu dituzte gaur goizean. Guk ulertzen dugulako transmisioari erabat lotua dagoela zaintza. Sorkuntzari erabat lotua dagoela zaintza eta amatasunari iazkoarekin lotura egitearen erabat lotua dagoela zaintza. Zaindu euskara bizi dadin, zaindu euskarazko kulturgintza bizi dadin, zaindu gure sortzaileak euskarazko kulturgintzak iraun dezan eta euskara bizi dadin. Hori eduki dugu gogoan aurtengo udaberriko edukia proposatzeko orduan, pentsatzeko orduan, diseinatzeko orduan. Udaberriko edizio honetan, Galdakaoko
sortzaileak inoiz baino gehiago izango dira, parte hartuko dutenak. Gu gure partetik zaintza izan da edizio honetako ildo nagusia, konbite berezia egin nahi dugu ikus-entzule eta parte hartzaile guztiei eszenatokiko beste aldean. Sorkuntza maite dugu herri honetan, sortzaileak zaindu nahi ditugu, baina sortzaileak ez dira ezer, eszenatokian beste aldean inorrez baldin badago. Esferika Rioja jaialdiaren 3. edizioa aurkeztu da. Abuztuaren 18tik 20 ospatuko da Guardian, Bastidan eta Eltziegon. Musika taldeen artean Mortxeba, Morgan eta Gatibu aurkitu ditzakegu kartelean. Musika kulturari, programazio artistikoari eta eskaintza gastronomikoari lotutako jarduerekin konbinatuko den ekitaldia izango da eta abonoak 58 eurotan daude salgai webgunean. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Arkaitz Fullaondorekin izan gara, ikuspegi immigrazioaren euskal behatokiaren ikerlariarekin. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako, landarera bertara joango gara. Ondoren, solasaldi interesgarri bat edukiko dugu, gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Arkaitz Fullaondo, ikuspegi immigrazioaren euskal behatokiko ikertzailea, ondo etorri. Gurera. Eta azken berri iso hasiko gara hizketan, izan ere Eusko Jaurlaritzak gorroto gertakariei buruzko 2022ko txostena argitaratu zuen atzo, eta hor, bestak beste aipatzen da ez, nola gorroto delituak igo egin diren, ez? Hor Jaurlaritzatik arrazoi ezberdinak aipatzen ziren, ez dakit datu horiek, ez? Begiratzeko hastia izan duzuen edo zirakurketa egin daiteken? Bueno, bizkatzot gainetik begiratu egin ditugu, eta ni, 3 faktore jarriko nituzke mai gainean, ez? Lehenik eta behin aniztasuna handitu egin da gure gizartean, gero eta handiagoa izaten ari da, eta aniztasun hori bai migrazioarekin erlazionatuta dagoena, baina gero baita ere LGTBI kolektiboarekin erlazionatutakoa, hijitoak eta barrez, gero eta bizibleagoa da gure gizartean baita ere, ez? Eta baita ere, aniztasun horren parte diren kolektibo ezberdinak, beraien eskubideen kontzientzia handiago bat daukate ere bai. Horrek egiten duena da, agian lehen jasaten zituzten diskriminazio egoera batzuk naturaltasunez kakotzen artean hartzen zituztela, baina orain konturatzen dira, hau nire eskubideen kontra doa, eta salaketa bat jartzen dut, edo hau ez nago prest, hau berriro onartzeko, ez? Orduan hor aldaketa bat egondera bai. Eta gero badago beste elementu bat, eta niretzako nahiko argigarria dela, bagaudela horrelako olatu atzerakoi batean. Ikusten ari gara eztabaida ezberdinak ematen ari direla aniztasunaren inguruan,
sexu identitatea, immigrazioa, erlijioak eta bar, eta hor badaukagu korronte reakzionario bat, gure gizartearen zati batean, agian euskal gizartean ez hainbeste, ez du hainbeste indarrik, baina estatu mailan argi eta garbi ikusten da, Vox alderdia izan daiteke adibide argienetariko bat, ez? Eta horrek egiten duena da, orain arte agian jarrera oldarkorrak ez dituzten pertsonak, gauzak egiten hastea, bai eraso baten bitartez, bai txartu hitz egiten, bai diskriminatzen pertsona bat, bere ezaugarriengatik, ez? Orduan faktore jarriko nituzke mahai gainean. Bai, ez, aipatzen duzunetik bada batetik, ez, agian erasoak jasan dituztenak eurak, ez, gaur egun animatzen direla gehiago agian salatzera, eta bestetik erasotzaileak ere, ez, ageriago. Badirela, horren atzean zer dago, ez, bi horien atzean? Horren atzean dagoena da, lehenik eta behin, niztut, konturatu ingarela aniztasuna gure gizartearen elementu zentral bat dela, ez? Izan baginen, ez? Euskal gizartea urteak eta hamarkadak daramatza anitza izaten bere dimentsio desberdinetan, baina ustut aniztasun horren kontzientzia hartuta dagoela eta kolektibo desberdinak baita ere kontutan hartzen dutela eta enpoderatu edo ahaldundu egiten azten egin direla, ez? Eta horrek eramaten ditu, beraien eskubideak aldarrikatzera lehenagian egiten ez zuten bezala, ez? Adibidez, desgaitasuna beti existitu izan da. Baina historikoki desgaitasuna, arazo hau dituzten elbarriak diren pertsonak, edo, osasun mentalarekin arazoak dituzten pertsonak, ez? Alboratzen, txokoratzen genituen, baina gaur egun, onartzen dugu hori desgaitasuna landu egin behar den gauza bat dela, eskubide batzuk dituztela, eta ez direla txokoratu beharreko pertsona edo kolektibo batzuk. Adibide bat jartzarren, baina desgaitasuna hor egon da beti, ez? Eta immigrazioarekin edo LGTBI kolektiboarekin berdina gertatzen da, ez? Ni uste dut hor kontzientzia hori hartzen denean, alduntze hori ematen denean, horrek sortu egiten ditu errebindikazio batzuk, eta askota salaketa bat jartzea. Bai, ez nahi tekela agian orain artean ageriagokoak ziren horiek, ez gizartean ere barneatutak egotea eta desgaitasuna bezalako horietan ez fijatzea, eta agian horrek ere gorantza egin dezakeatu zen urteetan, adibide moduan, ez, desgaitasuna aipatuta. Bai, ni uste dute hori, eta gu ikuspegin atera dugun azken monografikoan, zabalduren azken monografikoan gai hau landu egiten du, aniztasuna desberdintasunaren ikuspuntutik, ez? Desberdinkeriaren ikuspuntutik baita ere, eta diskriminazioa, gure begirada baita ere handitu egin dugu, ez? Eta orain arte ikuspegin beti landu izan dugu immigrazioaren fenomenoak sortzen duen aniztasuna, baina gaur egun beste aniztasun batzuk edo beste aniztasun batzuk baino beste errealitate batzuk ere lantzen ditugu, ez? Hijito herriaren egoera, LGTBI pertsonen egoera, sexu eta genero identitatea, erlijioak, eta gero badaude desgaitasuna, adina, arrazakeria eta beste dimentsio batzuk. Eta horrek ematen diguna da, gure gizartea ezaugarritu dituzten kolektibo horiei bizibilitatea ematen zaie, agerian uzten ditugu, edo agerian jartzen ditugu bizitzen dituzten errealitateak, eta horrek ikusten dugu zela problematika desberdina den, eta eskubide eta diskriminazio desberdinak ematen jasaten o ematen direla, ez? Hortartan hijitoak eurak aipatu dituzu, ez? Aipatuzun txostenan ere azaltzen ez nola etorkinei, ez? Desberdintasun horiek gehiago agerian geratzen diren, eta ez dira hain ohikoak agian, ez? Hijitoen bueltako azterketak gurean, hortik zer ondorio atera dituzue? Hijitoen kasuan egin dugu hijito herriari buruzko euskal gizartean dauden pertzepzioen inguruko lehenengo inkesta. Orain arte daturik ez genituen. Eta ikuspegin orain arte, 2004 urtetik immigrazioaren fenomenoari buruzko inkestak egin ditugu, jarrerak eta pertzepzioak, eta orain egin dugu inkesta bat hijito herriaren ingurukoa, ez? Eta hor, konfirmatu egin dira, gizartean ikusten diren eta ezagutzen genituen errealitate batzu, baina zenbakia jarri dizkiegu, ez?
Eta argi dagoena, Euskal gizarteak hijito herria ez duela ondo ikusten, estigma asko jasaten duen talde bat dela, pertsonak direla, eta Euskal gizartea bere ispiluaren aurrean jarri egin duen inkesta bat da. Alde batetik hijitoen egoera ikusi da, baina baita ere Euskal gizartea ez da oso argazki horretan ez da oso ondo ateratzen. Nahiko txarto esango nuke. Eta zer nolakoak gara, ez? Agian aditzera ematen dugu, ez? Arrazakeriarekin kontra gaudela gizarte moduan, instituzioetatik, ez? Halako diskurtsoak ere zabaltzen dira, ere, gero, ez? Halakoek erakusten dute egoera guztiz ezberdina dela, ez? Hor, zer da talkan? Ni esango nuke hemen dimentsio desberdinak egon daitezke, ez? Eta baita ere kontutan izan behar dugu errealitatea, gure gizartean badago arrazakeria eta badago xenofobia. Eta hori horrela da, ez? Hala ere, arrazakeria eta xenofobia hau barneratua daukagu hainbat elementuetan, eta horra argi ikusi da migrazioarekin erlazionatuta, estereotipoen inguruko diskurtsoak eta bar, baina aldi berean onartzen dugu aniztasuna ona dela gure gizartearentzako. Orduan, hor bagaude horrelako dialektika dikotomia batean. Zergatik, Euskal gizartea irekia delako datuak eta datuak horrela erakusten dute. Euskal gizartea aniztasunaren errealitatera irekia dagoen gizarte bada eta tolerantzia nahiko handia duen gizarte bada eta hori aldagai guztiak erakusten digute. Horrek esan nahi du arazorik ez dagoela? Ez. Horrek esan nahi du testu ingurua ez dela txarra gai hauek lantzeko eta arrazakeria eta xenofobia lantzeko. Zergatik, sentsibilitate bat egon badagoelako, bai? Sentsibilitate bat egon badagoelako eta hori baita ere ikusten da, diskurtso politiko-instituzionaletan edo sozialetan, bai sindikatu, mugimendu sozialak, alderdi politikoak, erakundeak eta bar, aniztasunaren kontrako diskurtso bat ez izatea, hori fundamentala da, horrek azkenean marko bat ematen dizulako, ez? Adibidez, gu gurean Vox bezalako alderdi batek indarrik ez izatea hori oso, nada, zeratik, ez dituelako beste diskurtso batzuk legitimatzen. Horrek esan nahi du autokonplazentzian erori behar dugula? Ez, ikusten dugulako, datuetan pizkatxo bat barneratzen zarenean, bai, hor badagoela xenofobia bat, hor badagoela arrazakeri bat, hor badagoela sexu eta genero identitatearen kontrako hainbat jarrera, eta hori landu egin behar da. Bai, ez da, kolektiboak eurak ez, bai, hijitoak, edo, beste etnia, edo bestelako kolektiboak eurak ez, nolako pertzepzioa dute ez, bertan, ez dakit, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bizitzaz diot izan ere ez, gorroto delituen txostenetan jaurlaritzaren honetan ez, jatorri arabiarreko pertsonak ez, agertzen ziren xenofobia eta arrazakeriarekin lotutako gorroto delitu horien erdian gehien bat. Hala ere, prentsaren aurrean esaterako ez, halako salaketak modu kolektiboan egitean, badira, hijitoak eurak agian pultsu handiagoa izan dutenak, edo agian hijitoak bakarrik ez, agertzen dira kolektibo batean halako jarrerei aurre egiten. Bai, eta hemen arrazoi desberdinak daude. Dagoen hijitoen kasuan dagoen arrazoi nagusia da betidanik egon direla hijitoak hemen. Betidanik, esan edo urte pilo, ez duke jakingo esan noiztik, ezin dezakegu data jarri, eta horrek hori adibide argi bat da. Eta gero bestalde batetik antolatutako kolektiboa da. Edo, bai, talde sozial bat da, ez? Eta bere interlokutoreak ditu, eta gainera bere diskriminazioaz eta estigma sozialaz oso kontziente den kolektibo bat da, ez? Eta aldarrikatu egiten da. Bere interlokutoreak ditu, aldarrikatu egiten da, eta gogor jotzen du diskriminazio gora eta estigma gora hauen kontra, ez? Eta gainera esango nuke baita ere, nahiko azken aldian ikusten ari gala zelan hijitoen elkarteetan edo talde berriak sortzen ari direla, gazteak, emakumeak, ez? Horrako beste aldarrikapen batzuk egiten, agian pizkat politikoagoak izan daitezkenak, eta bar, eta nahiko interesgarriak izan daitezkenak.
Arabaren kasuan, edo kolektibo musulmanaren kasuan, egoera oso desberdina, lehenik eta beniz daudelako antolatuta, denbora gutxiago dara matelako hemen, eta ez dutelako, esan dezakegu, ez daukate hori antolaketa indar hori. Eta gero beste alde batetik, gure gizartean, immigrazioaren arloan argi eta garbi ikusten da, euskal gizarteaneko islamofobia pisua daukala, ez? Eta handi batengatik, edo horregatik baita ere, zu komentatu zuen datu hori ematen da, ez? Gorroto delituetan, arabiar jatorriko populazioa nagusi izaten da. Gero beste alde batetik ez, behatokitik aurkitatu duzuen monografiko horretan, aipatu zuen xagoen nola anistazunari ez, modu ezberdinetatik iritzi diozuela. Hor bestak beste pobreziaz ere aritu zarete ez, eta orain gaude ez, momentu betean, non krisialdi anitzez ere hitz egiten dena, hortik ze ondorio atera dituzue? Argi eta garbi ikusten dela, hor gehien bat enfokatu ingara, edo zentratu ingara etorkinen jatorri atzerritarreko populazioan, eta hor argi eta garbi ikusten da, ezagutzen den egoera bat, jatorri atzerritarreko populazioa beren pobrezia tasa asko saltuagoa dela, eta hor arrazoi desberdinak daude, lehen arrazoia da, etortzen diren etorkinak ekonomikoak direla, horrela kalifikatu egiten dira, lanera etortzen dira eta lan enplegu, lan sektore prekarioenetan kokatu egiten dira. Lana lortzen dutenak, lan prekarioak lortzen dituztera. Bestalde batetik, ziklo ekonomikoarekiko sentsibilitate handia daukan kolektiboa da. Hau da, ekonomia gorantz jotzen duenean, lana lortzen dute, baina lan prekarioak, eta ekonomia berantz jotzen duenean, lan merkatutik kaleratuak diren lehenak beraiek dira. Orain beraien pobrezia askari gotzen da, baina beraien pobrezia gutxi jaisten da, gero lana lortzen dutenean lan prekarioak dutelako. Eta gero badago beste elementu bat, eta da, berdin dio zein den ekonomiaren egoera, Euskadin, hauek eaiko datuak izango liratezke, etorkinen 30% beti pobrezia egoeran dagoela. Hau da, badago horrelako egiturazko pobrezia egoera bat. Eta gainera ikusten ari gara hau datorrela aurreko krisialditik. Orduan egiturazko egoera batean, egiturazko egoera bat bezala definitzen hasten ari da, eta horrek ondorioak izaten ditu azkenean, hori egituratu egiten delako. Eta horrek esaterako ez nolako harremana du parte hartzearekin? Parte hartu egiten du, parte hartze eta pobrezia egoera, parte hartze eta pobreziaren artean erlazio bat dago, da. Pobrezia egoeran dauden populazioa euskorrak diren kolektiboak gutxiago parte hartzen dute. Zergaitik, lehenik eta ben horietariko asko lanean daude lan prekarioetan, eta parte hartzeko denbora behar duzu. Nor parte hartzen du? Parte hartzen du nahi duenak eta ahal duenak. Orduan, hor badago elementu oso garrantzitsu bat, ez? Denbora falta, prekarietatearen gurpil horretan dagoen pertsona bat, bere esfortzu guztia jarriko ditu, bere bizi baldintza materialak hobetzeko. Eta parte hartzea ematen da, askotan zure bizitza baldintza materialak beteta edo asetuta dituzunean hein handi batean, ez? Orduan hor korrelazio negatiboa dago, ez? Gero eta pobrezia gehiago, gero eta parte hartze gutxiago ematen da, zure esfortzuak ongizate materialera bideratu behar dituzulako gehien bat. Eta ipatutako hauek eta, hor beste hainbat adierazle izango dira horiek kontuan hartutan, arlo politikotik zer nolako neurriak botatzen dituzue faltan halakoi buelta emateari begira behatokitik? Behatokitik berez ez ditugu horrako rekomendazio politikoak egiten, ez gu behatokiaren funtzioa da analisi diagnostikoa egitea, ezagutza sortzea, oinarrizko ikerketa asko egiten dugu, eta gero gu informazio hori jartzen dugu, bai erakunde sozial, mugimendu sozial, instituzio eta alderdi eta guztien esku, ez. Hala ere, gu bai argi daukaguna da, eta bai uste duguna da, gai hau zentralitatea behar duela. Eta askotan,
sentsazioa daukagu immigrazioari buruz asko hitz egiten dela, oso gai interesgarri izan delako, eta titular asko ematen dituen gai bat delako, gatazkoatsu izan daitekelako momentu batzuetan, eta horrek sortzen ditu horrelako dinamikak, baina gero politiketara joaten garenean, eta berdin zaigu zein den instituzioa eta bar, ez da lehentasunezko elementu bat. Ez da izaten lehentasunezko elementu bat, ez? Eta bai uste dugu, hau lehentasunezko elementu bat izan behar duela, zergaitik. Ez hainbeste immigrazioaren fenomenoa, baizik eta euskal gizartea asko aldatzen ari da, asko aldatu da, eta fenomeno berriak ematen ari dira, ez? Eta fenomeno berri horiek erlazionatuta dago gure gizarte multikultural honekin, ez? Eta hori, horrek behar du eragin politiko handiago bat, eta gai hau zentraltasun handiago bat esango nuke izatea. Gainera, aniztasuna beraren pertzepzioa Euskal Autonomia Erkidegoan aztertzeaz gainez alderaketa ere egin duzu Europar Batasunarekin hor, batetik zergaitik ez den garrantzitsua aldako alderaketak egitea eta zer nabarmenduko zenuken horretaz? Hartu dugu neurtu inkesta egin genuenean, azken inkesta egin dugunean, erabili genituen eurobarometroak, Europako batzordeak egiten duen eurobarometroak egituen galdera berdin batzuk egin genituen alderaketa egiteko. Zergatik, azkenean zu jakiteko ondo otzartu zauden, edo nola zauden, alderatu egiten zara, ez? Argi dago, segun horrekin alderatzen zare, argazkiago, politago, hobeto txarrago aterako zara, ez? Orduan gu alderaketa bat egin dugu, Europar Batasunarekin, Europar Batasunaren barruan dauden estatu desberdinekin, eta hor kokatu egin gara. Argi izan da baita ere, alderaketa hori egiten dugunean, EAE-ko datuak atera ditugu, eta EAE ez da Polonia, EAE ez da Frantzia. Eta ez nago esaten estatu bat ez jarrerako, ere esaten dut, baizik eta ez da berdina 50-60 milioitako gizarte bat, pertsonetako gizarte bat, edo 2,2 milioiko lurralde bat, ez, EAE bezala, ez. Orduan horrek bat ere desberdintasunak sortzen ditu. Zergatik egin dugu alderaketa, argazki hori nolakoa den ikusteko, eta zer ikusi dugu? Ikusi duguna izan da, argazkian ez garela intzarto ateratzen, termino orokorretan, Euskal gizartea aniztasunarekiko nahiko irekia dela, sentsibilizatuta dagoela, uste duela hezkuntzan landu beharreko gai bat dela, bere dimentsio desberdinetan, uste duena lan munduan ez dela nahikoa egiten aniztasunarekin erlazionatutako diskriminazioaren kontra ez dela nahikoa egiten lan munduan, hori ere garrantzitsua da, eta baina gero, badago beste elementu eguneko kurioso bat, eta agian zuk esan duzunaren harira, ez? Irekiak gara, baina gero galdetzen duzunean arlo pertsonalera eramaten dituzunean, ez? Eta hor badago eurobarometroak eta gure inkestak egiten duen galdera bat, da, ze erosotasun maila izango zenuke, zure seme-alaba bat, adiz, hijito batekin eskonduko balitz, pertsona beltz batekin eskonduko balitz, bere sexu berdineko pertsona batekin eskonduko balitz, edo erlazio sentimental izango balu. Hau da, aniztasun hau ja elementu dimentsio pertsonal horretara eramaten dugunean, hori ez garain ondo ateratzen. Orduan hor ikusten ditugu, ikusi itzazkegu horrelako bi diskurtso, ez? Bai, aniztasun ikusten dugu, sentsibila gara, beharrezkoa da, landu behar da, ondo dago, baina maila pertsonalean, agian ez hainbeste, eta hor ikusten ditugun kontraesanak. Ez, dena interesgarria bada alderaketa hori, ez, pertsona berdin batzuek erantzutea, hori ez, gertuan dugunean zer uste dugun eta kanpotik begira guztiz kontrako jarrerak hartzen ditugu. Bai, eta hor da ditugun kontraesanak, eta horrek ere bai, horrek ere ematen gaituena da, datu makroetan ateratzen da argazki on hori erlatibizatu egiten du. Erreza da ikuspuntu orokor batean honen alde egotea, baina gero maila pertsonalera ekartzen baldin baduzu eta horrean ez baldin bazara eroso sentitzen da, zerbait ez da bilelako ondo.
Eta hor, ez duzu lehenago ere ez, nola bestak beste ez, hezkuntzaren bueltan ere pertzepzio hori aztertu duzuen, arlo ezberdinetan aztertu duzu hezkuntzatik jasotakoak zer dira, nabarmentzeko ez importantagoak edo? Hor, galdera bat egiten da, eta galdera horretan galdetzen da, adibidez, hijito herriarekin, uste baldin bauzu hezkuntzan, hijito herriarekin erlazionatutako informazioa eta historia landu beharko litzateken hezkuntzan, edo LGTBI realitatea, edo immigrazio, erlijio desberdinak. Eta hor bai dago onarpen maila oso altu bat gai hauek landu egin behar direla hezkuntzan. Bai kurrikulunean, bai hezkuntzan, eta bar. Eta uste dugu hori garrantzitsua dela, azkenean hezkuntzak heziketa bat ematen duelako baloretan eta errealitatea ulertzeko moduetan, ez? Eta hezkuntza delako prebentziorako eta diskriminazioa, xenofobia eta arrazakeriarentzako bitarteko nagusia, ez? Orduan, pertzepzio hori izatea esaten, ez, hau landu egin behar da hezkuntzan, adostasun hori izatea, uste dugu zerbait oso positiboa dela, gauza asko lantzeko bide ematen duelako. Baina lehen justu hasieran ez, aipatu zunola diskriminazio ez gabiltzanean, agian lehenengo galdera bat norbait egitean ez, gauza batzuk etortzen dizkigura, eta badirela beste hainbeste ez hor zuke elbarritasuna edo desgaitasunak aipatu dituzu hasieran hor badira txostena ez, aipatuta adina eta antzeko beste zenbait zer nolako garrantzia du hauek kontuan hartzeak edo eta ez dakit ez, esaterako adina zabiltzanean gutxitan agertzen dira alako salaketak edo ez du hainbeste lotzen diskriminazioekin. Bai, hemen azken urtetan aldaketa nabarmen bat eman da, ez? Orain arte, aniztasunari buruz hitz egiten genuenean, bai, anistasunaren ikerketak egiten zirenean, ia beti kontutan hartzen zen jatorria, immigrazioaren kontua, arraza, ez, azalaren kolorea, haien erlijioak, bai, migrazio fenomenoarekin eta erlazionatutako dimentsioak, hijitoen kontua, etniarekin erlazionatutako kontuak, eta, 80. hamarkadetik hona, sexu orientazioa, bai? Baina ikusi dugu zelan, urteak aurrera joan ala, anistasun horren dimentsio desberdinak agerian joan dira ateratzen, ez? Eta ikusi dugu, anistasuna pentsatzen genuena, baino asko zabalagoa da. Eta ikusten ari gara, ikusi dugu zelan erlijioa dimentsioa da, adina dimentsio bat izaten ari da, populazioaren zahartzarekin batera datozen problematikak ateratzen direlako, desgaitasuna, generoa, sexu nortasuna, ez orientazioa baizik eta nortasuna, transexualitatea, ez? Eztabaida hauek orain zentralitatea daukatu gure gizartean eta landu egin behar dira. Eta dimentsio guzti horiek lantzen dituzuenean ikusten duzu beste argazki bat, ez? Asko zabalagoa, eta, gero hor sortzen diren dinamikak problematizatu egin behar dira, zetik azkenean, lehen elkarrizketaren hasieran esan duguna, ez? Pertsona bat bere eskubideak aldarrikatu egingo ditu, kontziente denean eskubide horiek dituela, ez? Eta hori zahartzearekin gertatzen ari da, ez? Zergaitik ezin daiteke banketxera joan errezibo bat ordaintzera, eta zergatik egin behar dut digitalki, 85 urte baldin baditut. Galdera hori ez genuen plantatzen hori dela 15 urte. Ez? Baina hor ematen da urraketa bat. Bai ez, eta geroz eta anitzagoa ere ez, baden gizartean azken finean azterketak egiterako orduan besterik ez da geratzen. Eta, ez, bukatze aldera, monografikoa aurkeztu duzue orain gutxi, ez dakit orain esku artean zerbeste duzuen? Bai, hasieran komentatu dizudan bezala, ikuspegi, orain arte, immigrazioan ikuspegi behatokia, immigrazio gaietan zegoen zentratuta, immigrazioa izaten jarraitzen du gure lan eremu nagusia, baina beste gai batzuk ere lantzen hasi gara, ez? Eta 2019 urtean egin genuen lehenengo diskriminazioari buruzko pertzepzio inkesta bat, gero egin genuen LGTBI kolektiboaren inguruko inkesta bat, pertzepzioak eta bar, eta jarrerak, orain egin dugu hijito herriarekin erlazionatutako eta prestatzen ari gara erlijioi buruzko bat. Eta gure helburua da, urtez urte gai bat lantzea,
jarrera desberdin hauek identifikatu ahal izateko. Eta horretaz aparte, urtero egiten dugun immigrazioaren inguruko barometroa. Erlijioaren bueltakoa ere, interesgarria izango da, izan ere hori ere ez dugu aintzat hartzen, edo ematen dugu pasatuko zerbaitentzat, mila esker Argaitz gaur gurekin izatearren. Eta horrela iritsi gara albistegaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11 puntu esatarian daudera eskuragarri. Gero arte.